Artista, zer moz? Egunon. Sartu gizona. Nola definituko zenuke Xabier Amoriza? Bueno, bauzan parrez esaten dugu, haude gure bere bizar zuri, bere mitikotasun horrekin da. Gure basa jaun haude, bertsolari da. Basa jauna? Gure basa jaun matxea, Baina bestela hola serio hitz egin da. Amoriza hasteko poeta, gero bertsolari iraultzailea, eta bizitza osoan iztun harrigarria. Bai, Esango diat, ondikene altzotarrak saio asko itzen dek altzon, da txuleta eskatu ziren jateko. Hasiuan kontu gezen, bat beste eskuin, da txuleta oztu egin zaioan. Aizu Angelmari, zuretzako Amoriza bere garaian edo bertsolari diferente izan zen? Bai, ondikene etzaiak aztuko nikura ez auto nian Tolosan, eta zoze desberdina esaten zen gizonarek, zoze are txabelketa finalean esan zuen, bakarko gaia, bihotzean mindut gaia jarrita. Zer koloreko airea ote da gizonaren samina, eta ni entzuten. Lehenengo txapela irabazi zuen ezkeoz, danak txunditu ginen hartan. Beda, azken berson ere, txapeldun zala jakin da txapela eman ziotenean ere. Bai. Aizak ik txapel, zer sentitzen duk nire eskura heltzean. Txapelari hitz egiten? Ikaitz egiten. Ze ona. Aizak ik txapel. Lehenengo bi berso egiten, lehenengo bi puntu egiten berso egin dut zeo. Gero beti esan diat, iztunik ere harri da, bino, bihotza handiko gazten aldeko aholku emailea aparta. Zemat gauz eder esaten zizkidan nearek eta guri. Aizu, gustatzen atzio Xabierreri jatea. Bai. Bazai hortan oso zuzena dek, zehaz bertzen. Zuzena, bazai da asteunean da oso ondo zaintz, bere bure ondo zaintzen dura, baina hola askatasun pixka duenean da, bat eiza. Bai, eiza. Eiza jaten dik. Hori zesanok, asko jaten dula. Bai, asko. Gustora, hola merezidik ari eiza ekartzeak. Aizu, bai alduzu objekturik edo argazkirik edo berarekin lotzen zaituena? Bat baino gehiago. Bigarren txapela atera zuen argazki hura, oholtzan gainean batera egin nuen, orduan argazki hura ere beti oso gordeta oso matxea, argazki hura ere. Anekdotaren bat horrela, ez dakit nola esan, lehartu zinela farrez edo arki pasado, ez dakit nola esan. Hor urtetan izan gaituk Elorregi auzoa, San Prudentzio esaten dira, Bergarakoan. Eta geroan, jubilatun, kontuz. Direkzio prendida, emozionatu inok, emozionau. Kontuz, Bai, eskerrak etorritzen erekin. Hombre, eta gero, hasi gaitu, han jubilatu bazkari edek, eta hasi gaitu bersotan, eta, berare jubilatu zegoela eta hasidek hango emakumei. Berso kantauta bati musu eman. Osoz behitu. Beste musu eman da. Azkeneko dana, oain honea etorriko da, honea, bazkan dugura. Ze ona. Baina, ze... Erki pasatzen zute zuek, Hori jendeak badaki. Aizu Angelmari, niri gustatuko litzaidake beti atal hau bukatzea, musikarekin, edo kantari edo zerbait jaitea. Zer egin nahi duk? Itxasoaren arimak dakar urgainera bitxa. Usteltzen ez bazaititza. Eutxiak? Kantatu nahi dut bizitza. Mundua dantzan jarriko nuke, jainkoa banintza. Kantatu nahi du bizitza, usteltzen ez bazaititza.